Neibor hitzak, bizilagun esan nahi du euskaraz. Amsterdam hiriko auzo batean bizilagunak ziren Maite eta Josh, biak ala biak musikariak, Neibor taldea sortu zuten duela 3 urte, Ura Patrikan lehenengo diskoa plazaratu zuten orduan, orain bigarren albuma aurkezten ari dira, Hau izeneko diskoa, eta gaur arratsaldeko 7etan Katakrak liburudendan izanen dira kontzertua eskainiko dute. Aurretik lan berri hori eskuartean dutela etorri zaizkigu Irrintzi Dorrera hurbildu zaizkigu Neibor taldeko bikideak. Maite Larburu, egunon eta ongi etorri. Egunon, eskerrik asko. Eta zurekin batera John Cheatham, estatu batuarra, Seattlekoa. Egunon eta ongi etorri zuri ere. Egunon. Maite Larburu, kanta honetan, anutsatxa entzuten ari garen kanta honetan diozue, nortzuk zarete, nondik zatozte, nora zoazte, zema zarete, hori badakigu, bi zaretela, baina beste guzti hori, ez da? Noiz sortu zineten Neibor bikote bezala? Ba, ez dakit, hola muga definitu bat daun noiz Neibor noiz sortu zen. Egia esan ezautu ginen beste musika mundu batian, antzinako musikan inguruan, eta hori dalako gure ogibidea, antzinako musika klasikoa jotzen dugu, eta bueno, orkesta ezberdinetan elkartopo ingenun, Holandan, eta lagunakin ginen, proiektu txikiren bat egin genuen elkarrekin, eta broma bezala hasi ginen esaten banda bat inbeharko deu, pixkat, musika klasikoko eziketak berezko ditun, erregela, arau hoi denak alde batera usteko eta beste musika mota bat egiteko eta sortzeko, eta pixkanaka jolasian bezala kantuak sortzen hasi ginen, eta hola sortu zen Neibor. Zuen ibilbide profesionala hobe ezagutzeko aukera izanen dugu segidan, eta zuen abesti zenbait ere zuzenean entzuteko gozatzeko aukera izanen dugu 11 bitartean, zuzenean 3 abesti entzuteko parada izanen dugulako. Aintzinako musika klasikoa duzue ogibide, zehatz-mehatz non egiten duzue lan? Edo batetik bestera ibiltzen zarete? Bai, batetik bestera ibiltzen gea, zakit freelance hitzak zerbait, entzulegoari zerbait esangote dion freelance da, libreki lan egiten du norbait, bai Josek eta bai nik ala egiten deu lan, orkesta talde ezberdinekin jotzen dugu, batzutan talde txikiagoekin ere bai, hori bai antzinako musika egiten, antzinako musika da, Bach eta Vivaldi eta horrelako jendearen musika jotzen dugu. Eta, talde horietako batzuen partaide gea, beste batzuekin noiz behinka kolaboratzen dugu, eta horrela bizi gea. Josh ere Utrecht hiriko konservatorioko irakaslea da. Osongi, beraz, urrats bat aurrera egin duzue, Neibor proiektuarekin zuen musikagintza eraldatu duzue, beste estilo batzuk ere, beste tekla batzuk ere, jotzen dituzu, ezta? Bai. Kantagintzan murgildu zaretain zuzen ere, eta bigarren diskoa ekarri duzue orain Hau izenekoa, aurretik ere beste bat plazaratu zenuten, aurrekoarekin zer nolako ezberdintasunak ditu lan honek? Ezberdintasun printzipalena niretzako pertsonalki, lehenengo, ni biolin jolea naiz, ogibidez, eta, kantatzen dut baita ere, baina lehenengo diskan gehien bat kantuak sortu nituen kantatuz, ezta? Eta gero Joshek bera berez biola de gamba jotzailea da, eta kontrabaxularia, baina gitarra jotzen du baita ere, eta beste ez dakizen bat 1000 instrumentu jotzen ditu. Nire kantutik sortzen zian kantu horiek, bere instrumento milioika horiekin apaindu ite zituen. Bigarren diska hontako nola zuzenekoak egiten hasi ginen Ura Patrikan lehenengo diskaren ondorioz, ni pixkat gitarra saltxeatzen hasi naiz eta ukelelea eta hola, eta orduan bigarren diska honetan dauden kantuek dute sormena
kantuan, baino baita nire jotzeko, nire instrumento hauek jotzeko era baldar hortan esan genezak, eta hori da igual ezberdintasun handik handiena. Instrumentua jundiala gehiago eta gehiago pilatzen. Bueno, instrumento horiek, ukelelea, gitarra elektrikoa, sokazko instrumentuak, klarinete, basua, eta esan daiteke, bigarren diskoa egitea dena zailena. Lehenengoa egitea, nahiko erresa izan daiteke kakotzen artean, ezta? Etorri gara, hemen gaude indartsu zabaltzen ditugu ateak, baina bigarren pauso hori, ezta? Ez dakit, hori esaten du jende askok. Lehenengo diskak izan zituen bere zailtasunak. Adibidez, lehenengo diska etzela diska izango. Lehenengo diska zan demo bat lagunentzat. Eta Gaztelupeko disketxeak entzuntzun nonbait eta esantzun hori diska bihurtuko dugu. Ta diska bihurtu zan, baina demo bat zan. Demo bat, demostrazioko grabazio bat, ez geneukalako eta erabaki genulako gure diska grabatzea. Maketa bat, hori da. Orduan, bigarrena egiteko, askoz konstienteagoa izan da dena, ez? Horrek ere, nolabaiteko boterea eman digu aukerak konstienteago egiteko. Beste alde batetik, konstienteago zehalako, askotan horrek zailtasun batzuk ere ekartzen ditu, ez? Aurrekoan dena pentsatu gabe irten zan, eta bigarren hau pixka gehiago pentsauta izan da. Antzinako musikari atea itxi gabe, Maite, beste ate bat ireki duzue, pop estiloaren atea izan daiteke? Popa bere zabaltasun osoan? Ez dakit pop izan liteke edo ez dakit nola definitu, egia esan ni definizioak iten nahiko txarra naiz, dena definizioak geratzen zaizkit, iruditzen zaizkit txikiegiak edo estuegiak, eta guk egiten duguna niretzako da, niri sortzen zaidana, eta berak apaintzen duena, eta ez dakit, ez da 18. mendeko musika, da oraingo musika, eta izen jarri behar bat zaio, hori pop baldin bada, edo ez dakit folk pop, edo folk pop blues, edo nik ez dakit zer, nahi dezuna. Maite eta Josh, zuen lehenengo kanta, zuzenean entzun nahiko genuke, Iruñeko irrintzi dorrean, beraz, Neighbor taldeko kideak, zer kantatuko duzu segidan? Hau, eta horixe da zuen diskoaren tituloara, ez da? Hau. Hau, ez hori eta ez ura. Nahi duzunean, aurrera. Entzuten aldezu, entzuten aldezu, hau. Entzuten aldezu, hau. Hau, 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 hau. Aldezu, hau, hau. Entzuten aldezu, entzuten aldezu, hau, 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 hau. Entzuten badezu, entzuten badezu, entzuten badezu. Ez nauia da bakarrik.
badezu hau. Ez nau bakarrik, ez nau bakarrik. Neibor taldea zuzenean FM-ko 98.3 Euskal Herria irratian gitarra elektrikoa eta gitarra akustikoa entzun ditugu oraintxe, baina zuen atzean bestelako instrumento zenbait ere ekarri dituzue, Josek esate baterako gitarra elektrikoa, klasikoa, biola da gamba, melodika jotzen ditu, zuk maite, perkusia, bibolina, pianola, sansula, gitarra klasikoa ere, ukelelea, instrumento guzti horiek, musika tresna guztiak gobernatzen, elkarren artean ongi egokitzen lan handia hartzen alduzue, hori erreza alda. Oso instrumentoz berdina direlako tarteka, ez da? Niretzako oso zaila da, baina berarentzako oso erresa. It's very difficult for me to play all these instruments, but for you it's easy. Well, yeah, I wouldn't say easy, but... Nerekin komparauta, compared to me. Yes, you started 3 years ago, basically. And, well, quite amazing what you've done in 3 years, I have to say. Josh multi-instrumentista da. Bai. Tekla asko jotzen dituen artista. Bai, berak dauka errestasun hori, doai hori. You've got that gift, I think. Hartzen du edozer eta berdintzaio berak musika egiten du. Musika erritmo guzti horik guztartzen dituzue, eta zein da emaitza? Hau. Hau da emaitza, hori da emaitza. 11 kantu sortu dituzue, eta hotsen eta ahotsen eta letren konbinak, eta zer diozue letra horietan, zertaz ari zarete, zer kontatzen duzue? Zuk idatziak dira guztiak? Bai, nere paranoiak dira. Eta euskaraz, ingelesez eta gaztelaniaz. Bai. Hiru hizkuntzatan paranoia horiek zer kontatzen dute? Bueno, hola, hau kontatzen dute. Hau izango da nere erantzun eternala. Hau kontatzen dute, gertatzen zaidana, inguruan jasotzen detena, sentitzen detena momentu honetan, entzuten detena, ikusten detena, ulertzen detena, ulertze ez detena, hau, ez dakit zer dan, hau, baino, hortxe gaude, denok. Eguneroko bizimoduari, bihotzari, bueltaka dauen ganbarari, buruari, bereziki zeri erreparatzen diozu? Nik erreparatu nahi diot, ez diot erreparatu nahi. Nahi diot erreparatzeari utzi, eta nahi dut izan. Eta hau iruditzen zait, horretako hitz magikoa dela, hau esan, eta ez dezu hori edo ura esan nahi, hoiek uzten dituzu alde batera, eta hau esan eta ona bueltatzen naiz, etengabe, eta hori nahi dut, hor nahi dut egon, hemen. Hau aurkeztera etorri zarete, beste horretan egiten duzue lan musika tradizionalean, han eta hemen zabiltzate, Ziburuko atalaian izan zineten atzo, Iruñako Katakraken, orain Euskal Herri irratian, bihar Bilbon, Donostian izanen zarete etzi, eta batetik bestere biliko zarete, gero gure mugetatik aratago ere joanen zarete, Amsterdamera, eta Amsterdametik batetik bestera, nomadak sentitzen zarete? Bai, betian asmatu ez hor, nomadak bai. Eta, bueno, etxia saiatzen geha beti gurekin ematen. Beraz, bidaia bat dira zuen abestiak, zuen lanak? Bai, oso definizio politia iruditzen zaitz, bai. Bideoklipa ere egin duzue, egiten ari zarete, esaidazu? Bai, filmatuta dago, Asier Altuna filmegilean eskutik eta Javi Agirre kamerariak lagunduta. Filmatu genuen
aurreko endala pare bat aste, eta oaintxe aidia, nasketak eta egiten, eta laister prest izango da. Ustegabekoa izan da, urteotan lortu izan duzuen, lortzen ari zareten arrakasta hori? Bai, erabat, zuk esan, deitu diogun lehenengo diska maketa bat izan zen, diska bihurtu zana, eta, ia espero gabe hemen gaude bigarren diskakin. Maite Larburu, Euskalduna ematen ez duen kantari bat omen zara, ala dio Arkaizkanok. Bai. Zer da, laudorio bat? Ez dakit, ez diot sekula galdetuko jot, oso laguna gea, eta ez dakiz esan nahi duen horrekin. Ni euskalduna naiz. Bai, euskalduna zara, eta irrintziak botatzen ere badakizu ezta? Eta gainera, trebea omen zara, Varsoviako irrati batean irrintzi egin omen zenuen. Nola izan zen hori, konta idazu? Ez dizut testutuko, eskatuz, irrintzi bat hemen ere egitea. Irrintzi dorrean gaude. Irrintzi bai, entzun dut, irrintzi dorrean ez, irrintzi ameningo banu, akaso denak bilarria txikituta teako ginake hemendik. Varsoviako irratian bada areto handi bat, eta han kontzertua genuen, irratian zuzenean orkesta batekin. Eta, jo genitun piezak etzian oso klasikoak, antzinakoa zian, baina antzinako musika folklorikotik zetozenak, Europako ekialdeti batez ere. Eta lako batian kantu oso gordin eta bortitz bat kantatu eta jo genuen, eta ondoren olaxe atea zitzaialako irrintzi bat bota nun. Eta, grabazio hori irratian gehatu zen, eta gero guri bidali ziguten da magina bat aldiz entzun genuen. Eta lagun batzuei bidali nien, eta haien artean Asier Altuna zeon, eta Asier Altunak esan zuen horrekin laburmetrai bat ingo dugu. Oso ongi, gogoratu dezagun, Iruñeko Katakraken, gaur kale nagusian, 7:00 aurrera, Neighbor eta despedidako abestia kantatzea nahiko genuke. Zer entzutera goaz? Lehenengo albumeko kantu bat joko dugu, Marea izena duena. Beraz, atzera eginen dugu, zenbait urte, nahi duzunean, aurrera, eta mila esker honiz horrekin izateagatik, Josh Chitham eta Maite Larburu. Suerte handia, aiota ongizan. Bai, berdin, eskerrik asko. Isilik dago guztia, isilik dago baserrita darama bidea. Aldatuko alaiz sasoil hartara, Zantzanaren irudixarra duen etxera. Aspaldian bizi alaiz oendik aspaldian. Itxirik dago guztia, itxirik denborak jandik baserrira darama bidea. Memoriaren iparrorratzera kateatu zaik ordu harrantzaleen sarea. Kateatu zaik sarea. Aspaldian bizi alaiz oendik aspaldian.
hasi uana bukatzen baduk baserrira daraman bidea izango duk zai sarataldeko gela izena jaso zian eromenari umea aspaldian bizi alaiz oraindik aspaldian bizi alaiz oraindik aspaldian esaiak nola atzera joan esaiak nola atzera Aspaldian eginiko kantua gaur bertan entzun duguna. Mila esker berriz ere Neighbor taldeko bikideak George Cheatham eta Maite Larburu.